A ber, adibide bat. Nik telebistarik ez daukat, esaten duen jendea dago. Baina, horreatik bakarrik inteligenteago edo intelektualago denaren rola hartzen duen bitartean, ez? Osea, horren atzetik kriston esplikazio pila dator. A ber, adibidez, nahi norbaitek esaten didanean. Nik ez daukat telebistarik, baina lehengo batean, justu tabernan nengola, ETV bat jarrita zehon da, justu zuen programa da, ezu bat txukuna. Nolabait programa ikusi izana justifikatzeko beharra izango balu bezala. Telebista ikusten dutela aitortzeak lotxa ematen dion moduan askori, ez? Osa, askotan gertatzen da. Telebistarik ez eukitzea da, adibidez, Erikak lehen esan duguna bezala, besapeko hileak ez kentzea bezala. Adibidea, erresa da. Telebistarik ez izateak ez nau intelektualago egiten. Besapeko hileak kentzeak emakumeago egiten ez nauen bezala, edo eta ez kentzeak feministago egiten ez nauen bezala. Atzo, dentistaren itxaron gelan neola, justu lehiotik pareko etxeko sukaldea ikusten zan, da telebista ikusten nahi zian sukaldear. A ber, aurrak eskolara bueltatu dira eta horren inguruan nahi zian. Ez? Aste hontako nobedadea. Nolakoa izan dute aurroien buelta eskolara. Musukoa jantzita, musurik eman gabe. Aur bati galdetu zioten, erdera zen eta WhatsAppea seguro zueire iritsi zaizuela. Zer moduz eskolara buelta musukoarekin, da gaixoak erantzun. Ba, normala baino okerrago, baina, bueno, kosta egiten zaita arna sartzea, baina, bueno, ez, aber, ez da ez pasatzen, hiltzea baino hobe da, ostia! Joder! Ostia, hoi buelta gorra da eskola, Gu ume ginenean ze galdetzen ziguten, asko jota. Ze mouz oporrak? A ber, gertazitxekin, erantzunik okerrena zein zan, batek esatea. Enaiz oporreta jun, da esaten, hoi pobrea da, hoi harrin gehitu da. Eo esaten zuna. Ni benidorren egon naiz, egunero goizeko bostetan ondartza juten ginen aurreneko sonbrilla jartzea aita eta biau, eta geho, egun osoa 40 gradutan euskitan pasatzen genuen, ze sonbrilla nebera tapatzeko bakarri izan. Hombre, pixkat kosta itxezitzaiten arnasa hartzea, baina, bueno, ez da ze pasatzen, hiltzea baino hobea da. Ez di hainbeste aldau gauzak, hola biratuta, ez? A ber, aurten, 324 euro gastatuko omen ditu famili bakoitzak musukoetan. Umeekin, getarik badaki hoi. Ni kalkula egin nuen lehenko gunean. Bai. Osa, egia da, liburuki nahiko ez baliz, bai musukoa ere bai, eta hoi zenek asun bitu behar do, etxe bakoitzak. Bera, 6 hilabeteren ondoren aurrak eskolara bueltatu dienean, nik kuriosia dauket, elkarri zautu aldute. Joder, niko batzen, naiz, eta zaulak esan duen bezala, umetan eskolara bueltako lehenengo una izatezan, kristona izatezan. Ze, joder, bueltatzen ginen da, danak etortzen ziren diferente, ez? Danak azita, ni ez. Segunda, adin batetik aurrea, emakume guztiak ja puri-purian zeudela etortzen ziren, de repente, ekainan ikusten zituzun, eta irailean bueltatzen ziren, kriston titikin. Ni ez. Hostia, baina nik beti borragoma batzuk eman ditun. Osea, originalena, kolorin kolorao, beti borragoma originala nerek. A ber, ze pasatzen da kasu hontan? Nola izango da ume hauen eskolarako buelta? Musukoekin, eta adiz, eskursiota juten dienean, ez? Nik beti pentsatzen dut, eskursiota juten dienean beti edo bat gomito gotatzituna, o bi. Musukoakin, nik hemendik deialdi bat egin. Hau, aprobetxatu inbar da deialdiak egiteko. Musukoai, favorez, eskursiotarako jarri poltsa bat bezala, inkorporauta, umek gonbitok bota behar bali maitu, lasai bota itzala, favorez, ondokoa kontagiatuko donan bildurrik gabe. Eta gero beste bat, eskursiotan, bakizu ezak handauko duen oain? Venga, nahi daundu, Sardina bat! Sardina bat! Bi sardina! Bi sardina! Topatu ziren! Topatu ziren! 2 metroko distantzian! Ze pena ematen duen oingo umek la hostia. Bueno, lasai, umek haure pasako da, eta normaltasun batea itzuliko gea. Nik kontatu nahi dut nola izan den gure lanerako buelta. Eskolan ez gauden antzat. Lanerako buelta humillantea izan da netzako. Baiz, zuek ezakit bestaren zaudetenak badakizuen, nik uste lantoki askotan implantatu den zerbait izan dela, baina ona sartu horretik gorputzeko temperatura hartzen digute, sartu gaitezken ala ez, erabakitzeko. Bueno, hemen dau makina automatiko bat, pantaiatxo bada, zure aurpegia bertan jarri behar dezu, pantaiaren parean, eta temperatura hartu ondoren esaten dizu sartu zaitezken ala ez. Goizeroko nire situazio humillantea hauxe izatea. Jarri argazia, favorez, Xanti. Hortxe honi makinan paren. Ez dakit horrondo ikusten da, baina ze pasatzen nahi? Ba, makina hori, pantalla hori, altura estandar batean jarrita da, hola. Antxon parrik ezin da, zu iso!
1,60 gora neurtzen dezuenok ezin dezu ezer esan momentu honetan. Ezer! Nei ze pasatzezat? Honako hau, jarri beste argazkie, Xanti, favorez. Galder, favorez, zure altu etxea, hainbeste parrez egin. Enaiz, aliatzen. Aliatzen naiz, honeaino. Eta, claro, temperatura ikartzen zitenen, beste argazkie, favorez, hortxe gertugo ikusten dana, ez dakit ikusten zuen, muestra tu frente pantailan. La hostia, eske nahi det, alko banu jarriko nuke gora, baina nahi zaileatzen. Favorez, makina horiek altura guztietan jarri, ze igual ez dakit nahi, kopetan punta hau harrapatziten bezala, Antxon igual txilborra harrapako dira, zuritza harrapatzen zu, Antxon. Bueno. Titiak normalean. Titiak, bez. Orduan, zein izaten da nere trukoa? Jarri argazki Xanti. Nik euna, hemen hola hasten dut, telebista ze guai, Erikak esango, telebista mierda bada, beste batzuk esango dut, telebista ze guai, eske ze glamour, eske ez, hauntza sartzen zatenetik. Hostillak! Ni etortzen naiz lemiziko gauza, temperatura hartzeko zeak makinak oneaino harrapatzen hau. Gehan kaputien da jarri barrok eta atzen dauna, lu honek argazki egitzik. Nik kurtxo hola hasiet, puntilatan, bero, baina kalenturaik gabe, eta gerra emateko pres nator. Eskerrik asko!